Bueno, eskerrik asko, Inigo eta Tedoia, gaur nire maikideak, meta 2021 urteko kanpainaren ordezkarixak, eta eskerrik asko gurekin ontsen momentuan ez badaude ere, eurak laguntzera, ateraino laguntzera, etorri dira kuadrilan bestelako proiektuetako ordezkariei. Beti da plazerra meta aurkeztia eta beti sortzen da alako emozio bat edo ilusio bat lantaldian dauan girua eta lanerako gogoa ikusitza. Haue proiektuak ekainan aurkeztu ziren, guztira 28 proposamen jaso genituen, eta aukeratutako 14 horiek aukera izan dabe denbora tarte honetan formazio sendo eta sakon bat jasotzeko, zera crowdfundingan bideratzeko eta alik eta ekarpenik handixenak eta gehixenak jasoa izateko, eta horrek aukeria emoten dau ez bakarrik norberak ikasteko, baizik eta besti proiektu eta kultur sortzaile horiekin bebai lan harremana sortzeko. Berez, hemen badau proiektu bat, hemen badau ekimena bideratzeko, diru bilketa baten kanpainari hasiera emoteko egunaren aurkezpena edo epearen irikiera, baina horrekin batera nahi dugu aprobetxatu oinarte egindakoa eskertzeko eta balorean jartzeko. Izan ere horixe da kultura, ezta? Baliabideak bila dira, baina eta dudabarik crowdfundinga bebai hortik sortzen da balorean jartzeko jendeak itzen daben ekarpena eta horrek emoten detzan babesa proiektuari, baina neurri berian bebai horrekin bakarrik, diruakin bakarrik ezin da ezerrein eta hori nabarmen geratzen da oinarte egindako alegin eta esforzu horietan. Esan bezala, gaur jarriko da crowdfunding kanpaina martxan, eta mandik eta azaroaren 7 arte, jendeak ipiniko da ben besteko ekarpena ingo da aldundiak proiektuetan. Guztire 70.000 euro banatuko dira, proiektu guzti hauen artean, bakoitzak beren minimua kopuru diferente batian esarri da dela. Lo que se pretende con la dinámica de meta es, por una parte, poner en valor los proyectos. Decía y agradecía el esfuerzo, la ilusión, las ganas con las que se enfrentan las personas que promueven cada campaña, los propios promotores, creadores e impulsores de las iniciativas, pero también dar un valor y que la gente conozca el valor real y económico del esfuerzo que hacen los profesionales de la cultura para desarrollar sus iniciativas. El esfuerzo que hace la Diputación responde al interés que parte de la ciudadanía para el impulso a estos proyectos, con lo que la garantía o el respaldo es doble, tanto en lo económico como también en cuanto a transparencia y en cuanto a responsabilidad en esas acciones. Hoy presentamos el inicio de la campaña de crowdfunding. En esa campaña de crowdfunding, todos los promotores, las personas que promueven los proyectos, han marcado un mínimo, que también es otra manera de formar, además de ese entusiasmo o esa ilusión que ponemos y que ponen los creadores en esas iniciativas, de cuantificar y de valorar el presupuesto real en euros necesario para gestionar estas iniciativas, y a lo largo, y en esas 40 días, el objetivo es que todo el mundo alcance ese mínimo, para que los 20 siguientes se pueda alcanzar el máximo, o lo que haría o lo que permitiría que el proyecto logre desarrollarse con toda la capacidad o todo lo que, con toda la imaginación del mundo, las 15 propuestas son capaces de dar de sí y de crecer. Como decía antes, la inversión o la apuesta que hará en la Diputación será de una cantidad semejante de lo que aporte la ciudadanía, siempre con un tope de 100 euros, evitando que sean mecenas más potentes los que impulsen estos proyectos. No es esa la idea. La idea es compartir con el máximo, y no solo en lo económico, sino también desde la posibilidad de comunicar y de dar a conocer los
los proyectos, y durante ese plazo, y también en esos 60 días, 40 más 20, habrá algunos días sorpresa en los que la bonificación se podrá multiplicar. Y también, una vez alcancen los proyectos ese mínimo necesario para poder llevarse a cabo, habrá 2 días en la que la aportación de la Diputación se multiplicará por 3. Esta es un poco la dinámica, una dinámica que venimos repitiendo desde los últimos 6 años, desde que pusimos en marcha la iniciativa. Es Goteo la plataforma que nos sirve para gestionar los proyectos, la que también se encarga del acompañamiento, la formación, el asesoramiento, en llevar de la mano todas estas iniciativas. Ha sido un placer para mí coincidir con agentes culturales del territorio que se han acercado para acompañar a Íñigo y a Idoia hoy hasta aquí, sabiendo que que son propuestas consolidadas, que bien han pasado por Meta o por otros programas que desde la Diputación también se impulsa, lo que también es una muestra del respaldo que tiene para los agentes culturales esta iniciativa. Nire aldetik besterik ez, igual Idoiari pasauko detzat berba, eta benetan, zorionak eta eskerrik asko. Eskerrik asko. Markatu. Gure proiektua deitzen da Panpina, Zauria eta Kali. Funtsean da 3 bideoklip sortzeko proiektua da. Ni H naiz, musikaria, sortzailea, eta Maria Elorza zinemagilearekin batera 3 artista gonbidatu ditugu bideoklip bakoitza sortzeko. Pixkat proiektua lehendikan dator, Panpina Utsien dantza kontzertua estrenatu genuen lehen urtean, piano, biolina, ahotsa eta bateriarentzako nahiko ezoikoa kontzertu bat izateko, eta hor bezala gehiengoak emakumeak ginean, gera estenatokian, eta hauen sorkuntzan ere emakumeak gara bideoklipetan. Azkenian pixkate balorean jarri nahi dugu. Azkenian kontua da gaudela emakumeak sortzen, baina musikan adibidez ez gain beste. Azkenian sorkuntza ez da azkenian nire inguruan igual naiz familiko larrarita, sortzailea, eta lagunen artean ere ez da zerbait ohikoa, eta nik uste toa nikan badirela pauso asko egiteko sorkuntzan, eta gero eta ze gaiz jartzen ditugun, ez? Azkenean bideoklipak egiterakoan kasu honetan, Panpina bideoklipa pixkat itzein nahi du iruditariaren, emakumearen feminitatearen iruditeria, itxura, jarrera, feminitatearen ideia hortatik, landu nahi da bideoklip hori. Gero Zauria bideoklipa landu nahi da pixkat gehiago sortzen diren azkenean bizitza honetan sortzen zaizkigun zauri hoiei islatzeko era artistiko batean, ez? Minak konpartitzeko artearen bitartez, ez? Bide bat. Eta Kaliren kasuan Kali bideoklipa da oinarrituta, bakizute emakume hori, irudi hori indiakoa ditula eskupila bat, hori ditzen da Kali, eta pixkat botere, emakumearen boterea, indarra nola hartu eta dantzaren bitartez, kasu honetan hori, Panpina Ainara Gurrutxaga antzerkiarekin egingo dugu. Zauria bideoklipa Idoia Berata Arbide anima ilustratzailearekin, eta Kali egingo dugu Miriam Perez Kazabon dantzari garaikidearekin.
Eta horixe dira artista gonbidatuak, gero dago Maria Lorza lehen esan dudan bezala kamaran, Elia Millan testuetan, azkenean gera talde bat emakumeenak, ez? Pixkat itzein nahi dugunak gure barrenetikan eta txikitik, azkenean gure izaera, egunerokotasunean bere eragin txikiak ditu, ez? Eta eraldaketa txiki horiekin aurrea jarraitu, ez? Eta gero bideoklipak egitearen proiektua, azkenean bakigu musika, zuzenekoak dira beti diru-iterri handienak eta geota gehiago plataforma digitalak, eta adibidez Frontoi plataforma interesgarri bada, nik uste eta azkenean gainera plataforma gehienak dira oso handiak eta ez ditugu kudeatzen, handi egiten zaigu eta interesgarria da horrelako plataformak ere, egotea jendea gogoarekin hori egiteko, pixkat guretik ere egiteko eta plataformak pixkat gertuago eukitzeko eta horixe da. Ikusti duzue, lankideen artean sortzen da magia hori eta nola proiektuak euren artean elikatzen diran. Inigo, Idoiak ia sarrera emon da Frontoi antzortzen. Ikusti duzue magia besterik ez dekan esateko, eta Inigo kasalduko da Frontoi antzerki virtualan proiektuan nondik norakoak. Eskerrik asko, Maria Jose eta Idoia, sarreragatik. Ni Inigo Zerdan naiz, Frontoi proiektuarekin gatoz piztumeta ekimenera. Eta Frontoi antzoki virtual bada, konfinamenduan sortu zen proiektua eta erronka oso garbia duena. Antzokietan sortzen den magia teloia irikitzen dinean eta argiak itzaltzen direnean eremu virtualera eramatea. Proiektuak jada badu ibilbide txiki bat, urte bat gaude proiektuarekin, olatuak diru laguntza jaso zuen ere diputaziotik, eta horrekin prototipo bat egin genuen, ezakit bideotxo bat ekarri dut, ikusteko pixka bat zein den proiektuaren ideia, ez? Zeren azken finean ez da inbeste Netflix bat bezalako nahieran plataforma bat, uste beste bideoa dela. Hemen nahi ikusiko dira zuitu egiten. Eta urteak atzerrean egin ondoren Donostira bueltatu eta proiektu propioa jarri dut martxan, Frontoi. Frontoi antzoki virtual bada, pandemiak agerian utzi duen arazo bati aurre egiten diona. Arte eszenikoen banaketa digitalaren beharra. Musikan eta ikusentzunezkoetan gertatu zen moduan. Etorri zaitez, sentitu nahiko nuke. Frontoi gainera proiektu berritzailea da, eta esperientzian du erroa. Antzoki batera joaten geranean eta argiak itzali eta teloia irikitzen den momentuan sortzen den magia hori, eraman nahi da eremu virtualera. Horren adibide dugu lehen prototipoa, eta prototipo honetan ikusleak 3D dimentsioko eremu batean sartu daitezke, obra ikuspuntu ezberdinetatik ikusteko eta beste ikusle batzuekin batera. Frontoi ez datorrez ordezkatzera. Arte eszenikoak ikusteko beste modua da eta publiko berrietara iristeko beste modu bat baino ez. Zaketan dut, ez da bat erentzua, nik entzun dut, azaltzen nuen pixka bat nola izan da ibilbidea orain arte, nola egin dugun lehen prototipoa. Prototipoa honetan 2 obra sartu ditugu, bat Neriari edo Miriam Perez Kazabonen mutu dantza obra, Idoiari begiratzen dut, zuztet zuk ere Miriamekin dakazu elkarlana, eta baita Xake produkzioaken fadoak entzuten zituen gizona grabatu genuen, justo Donostia saria jaso zuena
aurten, 2021. Eta, bueno, hau ere Donostia Kulturaren laguntzarekin batera egin ahal izan dugu, eta Kutxa Fundazioak ere enean coworking lekutxo bat eman digu proiektuan lan egiteko. Eta hori, orain piztumetarekin egiten jarraitu nahi duguna da, proiektua garatzen jarraitu, eta horretarako guztion partaidetza behar dugu, hau da. Jendeari dirua eskatzeaz gain, beraien partaidetza eskatu nahi dugu, prototipo hau testeatzeko, eta beraien iritziarekin plataforma garatzen jarraitzea, frontoi izango den hortar arte. Azken finean, berrikuntza proiektua da, design thinking eta lean startup diseinu logikekin edo egin nahi dena, hortarako partaidetza behar dugu eta jendearen iritzia. Horretarako pentsatu dugu focus group edo talde interesgarri daudela horrelako, interesa auki dezaketenak frontoi bezalako plataforma batean, batetik dira jada antzerkia eta dantza eta arte eszenikoan maite dituztenak, bestetik industria bera, artistak eta konpainiak eta programatzaileak, bestetik ere diasporan bizi diran euskaldunak eta agian euskal kultura kontsumitu nahi dutenak eta ezin dutenak, baita ere ezgaitasun fisiko mentala edo bestelako barrerarik duen pertsonak ohiko antzokitara juteko, hori ere beste fokus bat izan daiteke, eta azkenik jende gaztea ere. Jada gaming bezalako jokoetan eta ibiltzen dana, gian ere horrelako esperientziak izateko interesa izan dezakena. Eta hori, espero dugu lehen hilabete honetan, lehen fasean 5.000 euro jasotzea, hau da eskatu dugun minimoa, eta bestela bigarren faserako 10.000 eurotara iritsi nahi dugu, proiektua alik eta hoberen garatu ahal izateko. Eta, zakitze beste gehiago esan, agian, hemen zaudetenei, nahi badezue sakonago nerekin hitz egin proiektuari buruz, hemen nago, nire tarjeta emango dizuet, nota badakat, dena nahi zuena, bale? Eta eskerrik asko. Se me ha olvidado a mí comentar edo aztun jataneri esatia eta oinezkatu getet Inigo eta Idoiari asaltzia zenolako sarisa jasoko daben ekarpenak ingo itxerakuan, edozein herritarrak diru ekarpen bat ingo itxen badau, bai proiektu hauetan, bai bestelako guztietan, kopuruaren arabera sari bat edo beste jasoko dau eta bada trukean eskertza eta rekonozimendua sortzaileen aldetik. Idoia? Bai, gure kasuan bideoklipez gain disko labur bat grabatuko da. Gero beste sari bat izango da fotograma, azkenean bideoklipako irudi ezberdinak hartuko dira eta jendak aukeratu dezake, bere etxeko salan zein gelditzen da nomen. Gero poltsa hontan, nahiko simplea, tela ekologikoa eta horrela ez, kontua dela parte hartzailea poltsa, ze dator Virginia Despentesen teoria kinkonen berak hitz egiten zuen, hola esaten zuen azkenean, feminitatea putakeria da, izan behartzea perfektua eta hori ez da existitzen, eta azkenean izan behartzera ama ona, binoen ez gehiegi, izan behartzera polita, binoen ez gehiegi, edo, azkenean direla oso adjetibo kontradiktorioak ekar dezaketenak zerbait ez dana erreala, ez? Orduan ideia hortatik abiatuta da poltsa bat deitzen dena enaz perfektua, enaz, eta da zerrenda bat, ez? Perfektua, polita, liraina, elegantia, maitakorra, estua, zurea, zutzako, langilea, alperra, indartsua, makala, potola, eroa, lotxatia, marimandona. Daude pila bat, eta orduan jendiak ekarpen egiten duenean poltsa nahi duenean, hitz adjetibo sentimendu hori jarri dezaketa gero bilduko dira, hau nik eginako prototipoa da, ez? Baina gero, azkenean bakoitza, ideia da, pixkat denon artean definitzea zer da femininoa izatea. Guk dezituko dugu zer geran eta zer nahi dugun izan, ez? Pixkat ideia hori, eta gero
beste ekarpen bada tailer multidisziplinar bat, pues azkenean gaudelako ilustrazio, dantza, musika, zinea, disiplina ezberdinak gaude lantzen, orduan alako tailertxo bat, ez da adituentzat, hau da edozeinentzat. Eta azkenik piano kontzertua. Ni pianista naiz, piano jolea, orduan piano kontzertua, egongo dira 3 bakarrik, orduan izango da pixkat, Eta hori izaten da, indako ekarpenaren kopuruaren arabera. Hori da. Tenigo? Gure ekarpenak lehen pixkat aurreratu dut igual, batetik da plataforma bera ikusi alizatea, eta ditugun obrak ikusi alizatea, eta horrekin gero testatu eta bideodei batean elkarlanean 10-12 pertsonekin diseinuari buruz hitz egitea, hori alde batetik. Gero badago beste sari mota bat, nik ere marrazkiak eta ditut ilustrazioak, eta Donostiko ilustrazio pide ditut, eta horiek ere eskaintzen ditut, kopuru batzuen arabera, eta gero ere talde sariak edo pentsatu ditugu ematea, pixka bat, gian fundazioei edo unibertsitateei edo aukera emateko talde txikiak sortu eta testeoak egiteko beraien programazioaren barruan ikusteko pixka bat horrelako berrikuntza proiektu bat nolakoa den eta pixka bat lean startup eta design thinkingeko metodologia eta ezagutu dezaten. Eta oraingoz hori gero sorpresa batzuk ukiko ditugu agian aurrerago eta bestelako diru sarrerak orain bikoiztu egiten dira eta gero 3 aldiz biderkatuko dira. Hortarako agian beste sorpresa batzu ditugu, agian ere garagardo batzuk teste horiek ere pixka bat alaiagoak edo izateko eta jungo esaten. Konprobatu duzu ez delako ilusioa. Behin eta berriz errepikatu dugula, konpartir, partekatu, ez proiektuak horretarako aukera emoten dutelako, zera danok behin nahi dugulako herritarrak bat itxia ekimen guzti hauekin, eta azkenerako emaitza hor geratuko dela, poltsa baten forman, bestelako kontzertu horien bitxartez, eta dudabarik sortuko den plataforma marabilloso horretan. Eskerrik asko.